Emakumeen bigarren pala txapelketa azkarra antolatu zuen behar zana elkarteak. 8 bikotek hartu zuten parte eta arratsaldeko saioak egin zituzten, 10 minutu inguruko partidak jokatuz. Emakumeen pala txapelketa eta dago gizonezko bat, adimen urritasuna duen gizonezko bat dago hemen. Eta denak behartzanako die, ezik bi diela zizurkilgoran entrenatzuenak. Eta denak die inguru herrikok. Bat etorria berasteitika, baina behartzanan dago apuntatuta. Baina ikuste dela, jendek ikuste bai neskak frontoien ibiltza gela, eta gustatzen egula frontoien ibiltza ez da. Eta orduan, behaientzat aukera bat ze, adibidez gu bezala guk gaztegan, guk aukera askotzko frontoien jolasteko, baina behiek ez. Eta orduan ikuste aukera polit badela. Herri desberdinetan gerozta emakume gehiago ikusteia. Eta gerozta jendea gustuago daude, zakit gustatzen zaien kirol bada. Gogoko dute lurrak neguan, erakin dakarren lasaitasuna, denborak erdi. Hombre, ni egia esan personalki txiki-txikitatik, baina behin umiak eukin ditunen, inun paroi bat, eta oain berriz hasi naiz, eta egia esan momentu enten eipalak endu ezkeo, kentzen diate nire puska handi bat, zeti eipalak ematen hau bizitza handia, orduan. Eta hemen dauden guztik ere pentsatzet berdina pentsatzeutela. Palak ematen digu, diversio bat, elkarre ezautze bat, eta, gustu ibiltzen dira. Gustu. Eta gaurko txapelketa, horretarako, zea bada. Aukera bat, ez? Danok ezautzeko eta divertitzeko. Eta hemen gaude, behartzanan aldetik eta zizurkilko emakume batzuk, eta hemen gaude. Jolasten da oso gustura, egia esan. Azkenen gure edadeko emakumek, hoxe dakau, ez? Elkartzeko modu bat, gero afaritxo batekin, parra batzu bota, eta, elkartzeko modu bat da, elkarre zautzeko eta elkartzeko modu bat. Negien itxurak ulertu nahian, biek daukate zer esanen bat. Hemen ari gara emakume talde bat jokatzen, 8 bikote, eta, lehenbizikoa irabazi dugu, bigarrena galdu, baina garrantzitsuena da, palaz, disfrutatzea, eta hola elkartzea, kirola eginez emakume. Ni bigarren hirugarrena izango da ortengoa, eta aurreko urtean ez nintzen egon, baina nire lagunak eta bai, eta oso gustua egon zian jolasten, nik ezin izan duen, baina gustora oso ondo. Gaina herri ezberdinetako emakumeak inguru gogoetatika, aste asoa duna Zizukil, Bilabona, Masa, eta aberatsa da hola elkartzea, nire esan. 28 partiduak jokatu ondoren, finala Maiderra Buruza eta Leire Olasagasti bikoteak, Naikari Iturbe eta Amaia Agirre bikoteren aurka jokatu zuen. 16-4 markagailuarekin, Naikari eta Amaiak irabazi zuten behar zan elkartearen bigarren pala txapelketa azkarra.